Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 19 da osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Koronavirusaren kasuak 18% jaitsi dira eta ospitaleratzeak igo egin dira aurreko asteetako transmisioak gora egin duelako. Indarkeria sexistaren aurkako plataformak eta Iruñeko peinek ez dute bat egingo udalaren eraso sexisten aurkako kanpainarekin. Gobernuak Nafarroan elkar bizitza plurala eta integratzailea lortzeko duen konpromisoa azpimarratu du lehendakariak. Nafarroko gobernuak 121 errepide nazionalaren trazaduraren 40% 2+1 ereduan bihurtzen ari da 40 milioi eurotik gorako inbertsio konprometituarekin. Gobernuak estatuko araudira egokitu du irabazi asmorik gabeko erakundei produktuak emateko bezaren tratamendu fiskala. Baztango udaleko ordezkariak Magnak erdizen meategi bat eraikitzeko dituen planak, hots udalak komunalen gain dituzten ahalmenak errespetatu gabe, salatu dituzte parlamentarien ordezkaritza baten aurrean. Ingurumenak basozainak Twitter profila abian jarri du. Urederra ibaiko oinezkoentzako plaza berria prest egongo da San Ferminetarako. Maiatzaren 30 eta 31 emakumeen aurkako sumisio kimikoari eta sexu indarkeriari buruz egingo diren jardunaldietan izen emateko epea zabalik. Iruñeko udalak 45.000 euroko diru laguntzak emanen ditu 16 urtetik gorako erroldatuek euskeraz ikasteko. Administrazioan euskeraz taldeak Arartekoari kexa jarri ondoren, euskeraz ere argitaratu du Nafarroko gobernuak Nafarroko LGTBI genealogia lana. Nafarroko Museoak Ponpeloko togadoa jaso du 2. mendeko brontzezko eskultura aparta 2 urtez aztertu eta erakusteko. Escríbeme a la tierra, las cartas de los que van a morir, La Rioja 1926 erakusketa ikusgai izanen da planetarioan. Datorren maiatzaren 22an Itsasperrin Arakilen ospatuko da bide berdeen eguna. Arantzako 10. mendi itzulia egingo da igande honetan. COVID-19 kasuak 18% jaitsi dira eta ospitaleratzeak igo egin dira aurreko asteetako transmisioak gora egin duelako. Noploik gogorarazi du txertoa indartzeko dosiak babesa hobetzen duela eta online eta telefono bidezko hitzorduaren bidez jasotzeko aukera zabalik dagoela. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutoren azken txosten epidemiologikoaren arabera, Nafarroan maiatzaren 9tik 15 bitartean erregistratutako koronavirus kasuak 18% jaitsi ziren aurreko astearekin alderatuta, eta horrek transmisio txikiagoa iradokitzen du, naiz eta interakzio sozial handia izan. Ospitaleratzea bestalde 32tik 53ra igaro ziren eta osasun publikoak aurreko asteetan izan zen transmisio handiari egotzi dio egoera. Hori, intzidentzia zifren eta ospitaleratzen arteko ohiko desfasearen ondorioz. Intzidentzia bera egin du adin talde guztietan, baina tasarik altuna 75 urtetik gorakoetan ikusten da oraindik ere, hori dela eta osasun publikoak azpimarratu du persona kalte beren inguruko babes neurriei eutsi behar zaiela txertatuta egon arren. Gainera indartze dosiak 3. dosia biztanleri orokorrean sortzen duen babesaren hobekuntza gogorarazi du, bereziki arrisku handieneko personengan, dosi hori jasotzeko hitzordua zabali dago oraindik, osasun sailaren online eta telefono bidez. Pasaden astean 3 ospitaleratze izan ziren zainketa intensiboko unitatean, gainera 8 heriotza izan ziren aurreko asteko kopuru bera. Gainera ospitaletako koronavirus espazioaren okupazio zifra jasotzen dituen asteko osasun bilakaeraren txostenaren arabera, alten eta bajen balantzia egin ondoren, ospitaleratutako pazienten kopurua aurreko asteko 73 ospitaleratzetik maiatzaren 15eko 84 personetara igaro zen. Aldi horretan bertan, zainketa intensiboko unitatean zeuden pazienten kopurua 5tik 3ra jaitsi zen. Indarkeria sexistaren aurkako plataformak eta Iruñeko peinek ez dute bat egingo udalaren eraso sexisten aurkako kanpainarekin. Navarra Sumaren udal taldeak bere jarrera zuritzeko kanpaina eta protokoloa garatu dituela iritzita emakumeen aurkako indarkeriaren aholkularitza taldetik altxatu dira indarkeria sexistaren aurkako plataforma eta peinen federazioko talde feministak.
Iazko azaroan, Edurne Eliok Sanferminetarako protokoloaz eta kanpainaz esandakoen ondotik susmoa bazuten eta azken bilerek hori berretsi dutela azaldu dute. Erasoen berri emateak hiriaren irudia zikintzen duela iradoki zuen Eliok. Kanpaina benetako iruzurra da, berandu eta gaizki iritsi diren bezala auzoetako jaietara deitoratu du Iratxe Alvarez plataformaren izenean. Iruña izan da eta izaten jarraituko du halako alkate izan arren, emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean eman beharreko erantzunaren eta herritartasun konprometituaren adibidea. Aurreko ostegunean bildu zuten emakumeen aurkako indarkeriaren aholkularitza taldea azkenekoz eta proposamen onartezina egin zien udalak. Eta gaur hemen deitu zaituztegu Iruñako udaletxe aurrean, denon guztion udala delako, baita emakumeona ere. Zeren eta gure gogoz kontra indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak 2020 Sanferminetarako hilabete eta erdia falta denean, emakumeen aurkako indarkeria abordatzeko talde iraunkerreko maitik altzatu behar izan delako. Plataforma dakizuenez, Sanferminak berdintasunean taldeko kide izan da bere hasieratik, 2014an sortutako taldea daua, eta ez hori bakarrik, baizik eta funtzean desagertutako Gora Iruñarekin bateraren proposamena ere sortutako taldea izan zen hau. Taldea instituzioarekin batera indarkeria sexistaren aurkako borrokan lan egiteko sortu egin zen, eta hasiera batean Sanferminetan zentratu bazen ere, gero guztion lanari esker eta denborak aurrera egin ahala, ekimenak eta kanpainak baita ere auzoetako jaietara hedatu egin zen. Konfinamendua igaratuta talde honen izena aldatzen da, eta oraingo emakumeen aurkako indarkeria abordatzeko talde iraunkorra sortzen da. Urte guztian zehar eta ez bakarrik Sanferminetara begira lan egiten duen taldea da hau, eta orain naiz eta Sanferminetan ere lan egiten duen. Hau horrela egiten da, konfinamendu eta gero, mugimendu feministatik abisatu genuen bezala, ikusten delako gorakada nabarmena egon dela indarkeria matxistari dagokionez, eta erabakitzen dugu urte osoan zehar honen inguruan lan egitea. Talde horretan beste talde feministako kideek ere badaude, baita ere teknikariak eta arlo ezberdinetako arduradunek ere parte hartzen dute. Eta talde horretan, abenduan, 2021ko abendu horretan, hasten garaia Sanferminak buruan izaten eta horren kanpainaren inguruan lanean. Edurne Elio udaleko komunikazio arduradunaren hitzaldiaren ondoren jardunaldi batzuetan, goratuko duzu ere plataformak Edurnek esandakoa, Edurne Eliok esandakoa salatu egin zuela, eta hor somatzen genuen eta beldur ginen ere hori ez izango zen UPNren gobernuaren jarrera Sanferminetara begira. Zailtasunak zailtasun, eta naiz eta udalak Elio Anderearen hitzak gaitzetziez, konpromisoagatik eta erantzukizunagatik plataformak esparru horretan lanean jarraitzea erabakitzen du, eta abenduan udal estrategia berresteko eskatu zitzaien udal arduradunei talde iraunkorraren aldetik. Eskaera hori ez genuen gu bakarrik egin, baizik eta bai Sanferminetako mahaietan bereziki berdintasuneko mailan eta emakumeen udal kontseiluak ere udal estrategia berresteko eskaera bera egin zuen. Taldeak ez zuen horren erantzunik jaso. Martxoaren amaieran udalak erantzun zigun komunikaziotik kanpaina bakar bat egingo zela, mezu bateratu batekin, dakizuenez mahaiak askotan esan digu urte hontan Sanfermin hauek bereziak izango direla, baina oraindik ere ez zegoela ezer erabakita, eta kanpaina espezifikorik egotekotan komunikaziotik egingo zela eta ez berdintasunetik. Gure ustez hau nahiko ulertezina zen, eta esalde hori oraindik ez dago ezer erabakita, behin eta berriz entzun dugu hilabete hauetan galderak egin ditugunean eta proposamenak aurkeztu ditugunean. Udalaren inolako erantzunik gabe iritsi ginen apirileko lan saiora, hori dela eta plataformak taldearen
barruan ebatzi beharreko gaien kontaketa luzeaz egiteaz gain, erabaki genuen ja ez ginelako bat ere fidatzen, eta zoritzarrez, denborak erakutze digu, arrazoiak bagenituela gure mesfidantza horiek izateko, erabaki genuen instantzia bidez egitea informazio horren eskaera. Ez dizuet dana zerrendatuko, baina jakin ezazuele hor agertzen zena zela aurrekontuaren informazio zehatza, komunikazio euskarrien zehaztasuna, herritarren eskura egongo diren laguntza zerbitzuak, komunikazioaren kudeaketa nola egingo zen, zenolako koordinazioa egongo zen mugimendu feministarekin eta talde iraunkorrarekin, komunikazioaz zeintzuk arduratuko ziren eta abar luze bat. Azkenik, maiatzaren 12an, ostegunarekin, hau da pasadan astean, indarkeriaren talde iraunkorraren ezoiko bilera batera gehitu gintuzten. Eta proposapen gisa, beti esaten digute proposamena dela, esaten digute. Badela kanpaina irudi bat jadani. Talde horrek berak, gure taldeak, talde iraunkorrak, bere garaian egindako kanpaina baten irudi bat berreskuratzen dute Sanferminetako kanpainari begira. Eskugorri ikoniko hori desagertzen zen, edo bigarren maila batean uzten zen, baina bilera horretan ez ziguten irudirik aurkeztu. Izan zen arratzaldean, mails bidez, non bidali ziguten proposamen hori. Ohiko leloa ere desagertzen zen eta Sanferminetako kanpainarekin zerikusirik ez duen azken ibeti azke berriro erabili behar zuten. Ez ziren egon behar kanpainari ikusgarritasuna eta zentzua ematen zioten ohiko euskarriak kopuru eta modu berean, hau da, garraio publikoan ez da egongo errotulaziorik, ez bideorik, ez agertokietan irudirik, ez irrati iragarkiak eta abar luze bat. Labur bilduz, proposamen horrek argi uzten zuen ez zela kanpaina bat izango, baizik eta UPNeko gobernuaren aurpegia garbitze soil bat. Izan ere, gobernu honek badaki ezin duela kanpaina osoa ezabatu, baina alegin guztiak egiten ari dira kanpaina indargabetzeko, edukizusteko eta orain arte lortutako aurrerapen guztiei izen ona kentzeko. Hori gutxi balitz, mailaren gobernuak proposatzen digu, beti ere proposamenak direla esaten digute, orain arte alderdi politiko guztiek emakume udal kontseiluaren bidez adostutako eta berretsitako protokolo hori aldatzea. UPNren gobernuaren nahia bada haiek izatea ahalmen bakarra eraso sexistarik egotekotan mobilizazioak noiz, nola eta zergatik egin erabakitzeko. Guk ez dugu uste Maia jaunak ilusia handiak duenik pankartaren aurrean jartzeko eta gure iritzian erabakia edo proposamena honen zergatiak bada aspaldin udaletxe honek erabaki duelako 2012ko Sanferminetan ez dela eraso sexistarik egongo. Eta hau guretzako onartezina da, ez diogun hartuko, ez Maia jaunari, ez eta beste dozein alkateari. Eraso sexista guztiei erantzun diegu, baimenarekin edo baimenik gabe. Egoera esperpentiko eta iraingarri honen aurrean, maitik altzatzeko erabaki hartzen dugu, eta guretzako fartza besterik ez den honetan parte ez hartzea. Gurekin batera, Peinetako talde feminista ere altzatu egiten da, eta bilera uzten dugu. Gure ustez, esan bezala, Maiaren gobernuak hartu nahi dituen erabakiek erabat baztertzen dute mugimendu feminista, erakundearekin orain arte egindako lanetik, talde iraunkorra indarrik gabe uzten du, eta era berean ezarritako erabaki esparru guztiak, erabakitzaileak ala ez, mespresatzen ditu, ala nola Sanferminetako Maiak eta emakumearen udal kontseilua. Plataformak gure ibilbideagatik, konpromisoagatik eta erantzukizunagatik emakumearen udal kontseiluaren ezoiko deialdia premiaz eskatzea erabakitzen dugu.
kontseiluko kide diren beste 7 erakundeen sinadurekin lagunduta, eta baita ere oposizioko alderdiekin premiazko bilera bat egitea erabakitzen dugu, eta hirugarrena gaur bertan egiten ari garena, gertatutakoa publikoa egitea eta herritarrei mahaietatik altxatzeko erabaki zail honen arrazoiak azaltzea. Atzo bertan, udalak prentsaohar bat argitaratu zuen herritarrentzako gaien batzordearen ostean. Eta bertan, iragarri zuen udal kanpaina berrargiratutako zuela eraso sexisten aurkako konpromisoa adierazteko. Gure ustez, garrantzitsua da hau dena ulertzeko eta testuingurua ere ulergarria izateko, ez zegoela aurreikusita batzorde horretan gai ordenean gai hau aztertzea. Eta puntu hori presaka sartzen dela astelehen arratsaldean. Gu udaletxea oposizioarekin egonta gero 20 minutu geroago. Eta emakumeen udal kontseiluaren ezohiko deialdia eskatua izan ta gero. Beraz, ez da kasualitatea egin zutena. Udalak argitaratutako prentsaoharrari dagokionez, esan behar dugu argi eta garbi UPNren gobernua gezurretan ari dela eta lotsagabekeria handiz manipulatzen ari dela egoera guztia. Eraso sexisten aurkako kanpaina ez da soilik interesdun pertsonei baliabidei buruzko informazioa ematea. Kanpaina integrala izan da eta izan behar du. Emakumeen aurkako indarkeriaren arazo larriaz kontzientziatzeko. Auzitan jar ditzala jokabide matxistak eta argi utz dezana ere gure hiria ez duela indarkeria sexista onartzen. Ez da inolako adostasunik egon kanpaina honen inguruan. Are gehiago, atzo publikoak egin ziren kanpaina irudiak ez dira guri erakutsi zizkigutenak. García Barberenak gezurretan ari da. Ez dakigu eta ezin dugu esan naita gezurretan ari den edo besterik gabe bere zinegozioan egiten den jarduerak ezagutzen ez dituen. Eta egia esan da, plataforma honek ez daki zein den okerragoa. Berdintasunaren arloko arduradun nagusia dena gezurra esatea edo bere ezjakintasuna. Aurkezten den kanpainaren irudia ez da Sanferminetarako sortutako irudi bat. Are gutxiago 2020ean. Berrerabiluten irudia 2021eko otsailean argitaratutako irudia da eta gure taldeak eta ez plataformarekin adostutako kanpaina baten irudia izan zen indarkeria matxistaren gorakadaren ondoren. Beraz, ez zegoen Sanferminetarako pentsatuta eta ez da 2020 urtekoa. Oharrean, eraso sexisten aurkako gida bat argitaratzeaz ere hitz egiten da, edukiak eguneratuz. Gida hori 2014ean eta 2015ean egin zuen Sanferminetarako berdintasun talde horrek. 2019ean berrikusi genuen eta eguneratu egin zen gida hori, taldearen parte hartzearekin eta adostasunarekin. Eta ez dakigu zertan dantzan eguneratze hori, guri ez digute erakutsi, ez dakigu zer egin nahi duten eta ez da zeintzuk diren egindako aldaketak. Aurrekontuari buruz gauza bera, oraindik ere ari gara itzoiten ea argitzen diguten zertarako erabiliko diren 50.000 euro horiek, nondik aterako diren, ez dakigu zein puntutan jarriko diren estantotenak, egia esan da ez dakigu ez da ze diren estantoten horiek, ez dakigu zein izango den kanpainaren euskarriak, zeintzuk izango diren, non jarriko diren, nola izango den kanpainaren edapena, eta azken batean, maiatzaren 18an, udalak prentsaohar baten bidez alde bakarrez erabaki duenaren berri baino ez dugu. Plataformaren ustez, kanpaina benetako iruzurra da, berandu eta gaizki iritzi diren bezala auzoetako jaietara,
Iruña izan da eta izaten jarraituko du halako alkatea izan arren, emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean, eman beharreko erantzunean eta herritartasun konprometituaren adibidea. Eta aurrera jarraitzen baldin badute guzti honekin, esan behar diogu Maia jaunari, San Fermin hauetan ez garela zerotik hasiko, baizik eta -100-etik. Gure hirian sexu erasoak azken urte honetan 30% igo dira eta arduragabea iruditzen zaigu UPNren gobernua egiten ari dituen planteamenduak. Plataforma beti egon da prest erakundeekin elkarlanean aritzeko, elkarrekin lan egiteko eta gure 25 urtetik gorako ibilbidean erabat arduratsu, leial eta konprometituta jardun dugu. Eta horrela jarraitu nahi dugu ahal den guztietan. Ez gara gu izan adostasuna hautsi dugunak eta ez dugu onartuko udalaren inolako manipulaziorik horren inguruan. Nafarroako mugimendu feministari eta zehazki gure erakundeari gure borroka, konpromisoa eta gure ibilbidea bermatzen dizkio. Azkenik, egin nahi diogu udal gobernuari arduraz joka dezan eta bere betebeharrak bete ditzan. Askotan esan dugu eta gaur ere berriro esaten diegu. Ondoan nahi ez bagaituzte, aurrean izango gaituztela. Haiek ez bezala gure kasuan guk honetan bizitza jokoan dugu eta. Gobernuak Nafarroan elkarbizitza plurala eta integratzailea lortzeko duen konpromisoa azpimarratu du lehendakariak. Hala adierazi du integrazioari buruzko eskualde konferentziaren inaugurazioan eta bertan Europako hainbat herri eta eskualdetako ordezkariek esperientziak eta ezagutzak trukatu dituzte. Nafarroko gobernuko lehendakariak integrazioari buruzko eskualde konferentziaren jardunaldiei hasiera eman die. Bertan migratzaileak beren harrera komunitateetan integratzen aktiboki lan egiten duten Europako herri eta eskualdetako ordezkariek parte hartzen dute. Bere hitzaldian, lehendakaria foru gobernuaren konpromiso azpimarratu du Nafarroan bizikidetza plurala eta integratzailea lortzeko. Horretarako migrazioei heltzeak integrala, integratzailea, inklusibo eta parametro demokratikoen eta eskubideen araberekoa izan behar duela adierazi du. Migratzaileekiko integrazioaren eta bizikidetzaren arloan Nafarroan lantzen ari diren Europako hainbat proiektu aipatu ditu. Era berean kideak proiektua ekarri du gogora, hau da familian laguntzarik ez duten gazte migratzailei arreta integrala ematea Nafarroan eta playin refuxiatuen gizartaratzea eta horiek kirolaren bidez zehazki beisbolaren bidez Nafarroko gizarten integrazioa bultzatzea helburu duena. Jardunaldietan parte hartu dutenei eskerrak eman dizkie, hiriek, herriek eta eskualdek ahalbidetzen duten hurbiltasun lanetik abiatuta Europa indartzeko konpromisoagatik. Nafarroako gobernuak Nazional 121 errepidearen trazaduraren 50%, 2+1 ereduan bihurtzen ari da 40 milioi eurotik gorako inbertsio konprometituarekin. Baztan Bidasoako laugarren errepide planak Nazional 121A errepidea eta Belate eta Almandozeko tunelak ez ezik Lesakako eta Dantxarineako saihesbideak ere jasotzen ditu. Nafarroko gobernuak 121 errepide nazionalaren trazaduraren 40%, 2+1 ereduan bihurtzen ari da, 40 milioi eurotik gorako inbertsioa konprometituarekin. Errepide horrek bihurketa Belate eta Almandozko tunelen bikoizketarekin batera, Baztan Bidaso eskualderako errepiden laugarren gida planean jasotako jarduketa nagusiak dira. Jarduketa nagusietako bat 121 errepidea 2+1 bide bihurtzea da, Baztan Bidaso eskualdean Oronoz, Mugairi eta Zunbila artean egiten diren obrek aintzinera jarraitzen dute. 2023an amaitzea aurreikusita. Azken zatiko obrak ere Zunbilatik Endarlazara proiektatu dira, eraikuntza proiektu berri bat prestatzen ari dira 121A zaharraren trazaduraren zati bat aurreratzeko erreiak dituzten eremuak handitzeko erabiltzea aztertzen ari dena. Bai eta Lesakako lotune berri bat eta berako irtera bat sartzea ere lotune erdi baten bidez. Belat eta Almandozko tunelen bikoizketari dagokionez, Nafarroan azken urteotan errepiden arloan egingo den obrarik handiena dela uste da. Une honetan, eraikuntza proiektua amaitzen ari da eta 176 milioi euroko inbertsio eskatuko du.
Era berean, Baztan bidasoaldean beste jarduketa batzuk egitea aurre ikusten da, hala nola Baztan berriko zubi berri egitea Elizondo eta Irurita artean edo saihesbideak egitea Lesakan eta Dantxarinean. Gobernuak estatuko araudira egokitu du irabazi asmorik gabeko erakundeei produktuak emateko bezaren tratamendu fiskala. Ondasun horiek entregatzen diren unean duten balioa izango da zerga oinarria. Balio erantziaren gaineko zergari beza buruzko abenduaren 30-ko foru legea aldatzen duen zerga harmonizazioari buruzko legegintzako foru dekretua onartu du Nafarroko gobernuak. Aldaketa horren arrazoia irabazi asmorik gabeko erakundei egindako produktu ematen tratamendu fiskala estatuko araudira egokitzea da. Ekonomia zirkular baterako hondakinei eta lurzoru kutsatuei buruzko apirilaren 8ko 2022ko legeak bezari buruzko abenduaren 28ko lege aldatzen duenak adierazten duenaren arabera. Lege honen helburua da irabazi asmorik gabeko erakundei egindako produktu doaintzek zerga hontan jasotzen duten tratamendu fiskala aldatzea, baldin eta erakunde horiek produktu horiek interes orokorreko helburuetarako erabiltzen badituzte. Baztango udaleko ordezkariek Magnak erdizen meategi bat eraikitzeko dituen planak hots. Udalak komunalen gain dituzten ahalmenak errespetatu gabe salatu dituzte parlamentarien ordezkaritza baten aurrean. Horren aurrean herri galdeketa deitzaren alde agertu dira. Nafarroko Parlamentuko Landagarapenerako batzordeko kideak erdizeko lur komunalak bizitatu dituzte asteazkenean EH Bilduk eskatuta, Baztanen Magnesitas Navarra enpresak Magnak garatu nahi duen mehatze proiektuaren kokalekua ezagutzeko. Parlamentuko ordezkaritza Navarra Sumako, PSNko, Geroa Baiko eta EH Bilduko ordezkariekin Joseba Otondo Baztango alkateak baita zenbait zinegotzik eta basozainek parte hartu dute. Adolf Araizek hitzaurre gisa egiaztatu duenez, bisitaren helburua honako hau izan da, meategiak ustiatzeko proiektua non kokatuko den ezagutzea, bai eta herri lurren egungo kudeaketa eta zona horrek Baztan bailarako duen balioa ere. Topaketa Artesiagako gainean hasi da eta bertatik legebiltzarkideak ibilbide bat egin dute Magnako ustiategiak erdizen Baztan eta Esteribar elkargunean okupatzea aurreikusten duen larriaren ia 100 hektareak ezagutzeko. Ustiapen perimetroaren 172 Esteribarrekoa da eta gainerako 128 Baztangoa. Baina Otondo alkateak azaldu duenez lur guztiak baztandarrak dira eta herri erabilera dute. Ingurumenak basozainak Twitter profila abian jarri du. Helburua da kolektiboak tokian bertan egiten duen lana zabaltzea, baliabide naturalak iraunaraztea eta modu jasangarrian aprobetxatzea, ingurumen hezkuntza sustatzea eta herritarrekin komunikatzeko bide bat ezartzea. Ingurumeneko zuzendaritza nagusiak basozainak Twitterreko profil berri bat jarri du abian. Kolektiboak tokian bertan egiten duen lana zabaltzeko, partekatzeko eta ikusarazteko. Natura konserbatzeko eta foru erkidegoko baliabide naturalak modu iraunkorrean aprobetxatzeko. Eta ingurumen hezkuntza sustatzeko, bai eta herritarrekin komunikatzeko bi norabideko bide zuzen bat ezartzeko ere. Urederra ibaiko oinezkoentzako plaza berria prest egongo da San Ferminetarako. Arrosadi auzoa berrurbanizatzeko obrak bigarren fasean daude eta aurreikusitako egutegiaren arabera aurreratzen ari dira. Irati ibaia kalea berrurbanizatzeko lanak maiatzean amaituko dira Keiles eta Urrubi ibaien kalen arteko zatian. Horrela Milagros auzoko bide hori erabat berrituta geratuko da, kanalizazioekin eta zoladura berriarekin. Urederra ibaiaren kalearekin bat egiten duen gunean, eraikiko den plaza berriaren faltan zeina San Fermin jaietarako pres egongo baita. Iruñeko udaleko gerentzia eta hirigintza batzordeko kidek, Manuel de Falla kalearen inguruan zati handi bat berrurbanizatu nahi duten obren bilakaera bisitatu dute. Obra horiek pasaden azaroan hasi ziren lanek 3.769.003 euroko aurrekontua dute, eta Iruñerriko mankomunitateak 883.256 euroko ekarpena egiten du udalarekin sinatutako lankidetza hitzarmen baten bidez. Hitzarmen horren bidez hornikuntza sareak, ur beltzak eta eurigurak berritzeko ardura hartzen du. Obrak Construcciones Mariezkurrenari esleituak 20 hilabete baino gehiago dira, 2023ko erdialdera arte
egingo dira eta 3 fasetan proiektatu dira. Maiatzaren 30ean eta 31ean emakumeen aurkako sumisio kimikoari eta sexu indarkeriari buruz egingo diren jardunaldietan izena emateko epea zabalik. Iruñeko udalak medikuen elkargoan antolatu du topaketa hau, genero indarkeriaren aurkako estatu itunaren esparruan. Iruñeko udalak sendagileen elkargoan antolatu ditu maiatzaren 30ean eta 31ean emakumeen aurkako sumisio kimikoa eta sexu indarkeria jardunaldiak, genero indarkeriaren aurkako estatu itunaren esparruan. Hitzaldi eta eztabaidatera joateko izen emateak debalde dira eta 010 edo 948 420 telefonoaren bidez zabalik daude maiatzaren 27 arte. Jardunaldi horiek emakumeenganako indarkeriak identifikatzen jarraitzeko eta disiplina anitzeko begiradekin eztabaidarako gune bat sortzeko helburuari erantzuten diote. Biktimei laguntzeko eta indarkeria horiek desagerrarazteko erantzun integralak hobetzeko. Aukeratutako gaiak zuzenbidean, hezkuntzan, medikuntzan, farmakologian, kazetaritzan, berdintasunean eta psikologian adituek eztabaidarako solasaldiak eta espazioak izango dituzten errealitate bat biltzen du. Toxikologiako eta Auzitegi Zientzietako Institutu Nazionalaren arabera, mendetasun kimikoa sexu indarkeriako 4 kasutik batean gertatzen da gutxienez. Iruñeko udalak 55.000 euroko diru laguntzak emanen ditu 16 urtetik gorako erroldatuek euskara ikasteko. Laguntzak emanen dira urritik uztailera bitarte egindako ikastaroetako zein udarako aurreikusita daudenerako. Iruñeko udalak 55.000 euroko diru laguntza deialdia zabaldu du hirian erroldatutako 16 urtetik gorako biztanleen artean euskararen ikaskuntza eta hobekuntza sustatzeko. Zenbateko hori aurtengo ikasturtean egindako prestakuntza ikastaroak eta uda honetan modalitate desberdinetan egingo direnak diruz laguntzeko izango da. Laguntzak ezingo dira izan egindako gastoren 80% baino gehiago eta ikastaro estensiboak zein trinkoak, online ikastaroak, tutoretzapeko autoikaskuntzako ikastaroak eta barnetegiak egiteagatik eskatu ahal izango dira. Aurreikusitako edozein modalitatean prestakuntza euskara irakasteko zentro ofizialek unibertsitatek, Nafarroko Gobernuaren helduen irakaskuntzarako ikastetxe, diru laguntzen erregistroan inskribatutako zentroek, ABE institutuak homologatutako zentroek eta AEK-IK, bai edo Zubiarte euskaltegiak eman beharko dute. Laguntzak eskatzeko epea ekainaren 2 arte egongo da zabalik 2021ko urritik 2022ko ekainera bitartean egindako ikastaroen kasuan. Administrazioan euskaraz taldeak arartekoari kexa jarri ondoren euskaraz ere argitaratu du Nafarroako Gobernuak Nafarroako LGTBI+ genealogia lana. Hasiera batean lana martxoaren 18ean argitaratu zuen Gobernuak gaztelania hutsean. Nafarroan LGTBI genealogia orain euskeraz ere bai izenburupean igorri du prensa goharra Administrazioan euskaraz taldeak. Genealogia del movimiento LGTBI en Navarra lana aurkeztu zuen Nafarroko Gobernuak 2022ko martxoaren 18ean. Gaztelania hutsean aurkeztu zuten. Administrazioan euskaraz taldeak ez zuen horrelakorik espero. Arartekoan kexa jarri eta berdintasunerako institutuak erantzun zuen apirilaren 11an euskara bidera bidali zituztela testuak euskaratzeko. Prensa oharraren arabera, bada azkenik eta inolako publizitaterik gabe euskaraz dugu LGTBI mugimenduaren genealogia Nafarroan. Bertan topatuko dituzuen Nafarroko LGTBI mugimenduaren mugarriak, lekukotzak argazkiak goza ezazue adierazten du prensa oharrak. Nafarroako museoak Ponpeloko togadoa jaso du 2. mendeko brontzezko eskultura parta 2 urtez aztertu eta erakusteko. Ipar Amerikako bilduma partikular batek mailegatuta 1885ean Iruñan aurkitu zuten pieza eta duela 3 urte arte ez zen ezagutzen non zegoen. Togado de Pompelo 2. mendeko brontzezko pieza eskultorikoa aparta duela 127 urte Iruñan aurkitua aste honetan iritsi da Nafarroko museora eta bertan egongo da datozen 2 urtetan Nueva Yorkeko bilduma partikular batetik aztertu eta erakusteko. Adituek diotenez Iberiar Penintsulako brontzez togatutako 2. estatua da.
Orain dela 3 urte arte ezaguna zen togado hau museoan egoteak esan nahi du berriro ikusi ahal izango dela Erromako Ponpelako espazio publiko batean. Horregatik, pieza herritarrei aurkeztuko zaie aldi baterako lagin batean eta hilabeteko epean inauguratuko da. Kultura eta kirol sailak jabearekin anonimatuan egon nahi duen arte bildumagile ipar-amerikarrarekin sinatutako akordioaren arabera, pieza mailegatu egingo da 2 urtez erakusteko eta haren osotasun fisiko arriskuan jartzen eduten ikasketak egingo dira. Escríbeme a la tierra las cartas de los que van a morir, La Rioja 1936, erakusketa ikusgai izanen da planetarioan. 1936an heriotzara kondenatutako 39 presoren idazkien bidez, iragan hurbila ezagutarazi nahi duen erakusketa da. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak Escríbeme a la tierra las cartas de los que van a morir, La Rioja 1936 erakusketa inauguratu du, eta datorren ekainaren 16 arte egonen da ikusgai Iruñeko planetarioan. Ikerketa kulturala, sorkuntza teoriko eta artistikoa zein eskuartze soziala batzen dituen erakusketa da, eta iragan hurbila ezagutaraztea du helburu. 1936an heriotzara kondenatutako 39 presok kartzelatik idatzitako gutunen bidez, bai eta erruki eskatuz 4 idatzi gehiagoren bidez ere. Historialariek, ikertzaileek eta artistek osatutako proiektoren helburua da zubiak ezartzea memoria, indarkeria eta trauma ulertzeko, bai eta desagertuak edo isileraziak izan ziren pertsonak duintzeko ere. Bereziki Espainiako Errioxako Gerra Zibilean errepresaliatuak hil aurretik kartzelatik euren familiei idatzi zizkieten gutun horiek aztertuz. Erakusketaren irekieran Ollo kontseilariak nabarmendu du oso garrantzitsua direla horrelako erakusketak eta 36ko kolpistek eragindako indarkeria bidegabea eta izugarriari buruz hausnartzeko aukera emango digun espazio publiko bat gaitzeko aukera emango diguten ekimenak. Memoriari gabe ez baitago demokraziarik adierazi du kontseilariak. Datorren maiatzaren 22an Itsasperri Narakilen ospatuko da Bide Berdeen eguna. Aurten lehenbiziko aldiz Plazaolako partzuergo turistikoak antolatzen duen Bide Berdeen eguna bere ohiko eremutik aterako da eta Sakanako eta bereziki Arakilgo leku emblematiko batean ospatuko da. Itsasperriko base elizan eta bere inguruko atseden eta isialdi eremu zoragarrian. Aparteko balio historiko monumentala duen tokia da Itsasperri, Sakanako etorkizuneko bizikleta bidearen eta Doneioko bidearen esparruan erreferentzia gune bihurtu nahi dena. Plazaolako Bide Berdearekin eta hedaduraz Eurobelo bat, Europako bizikleta bidearekin lotura indartuz. Bi dira egun horretako bizikletan edo oinez egiteko hitzorduak. Zamartzeko monasteriotik, hau da Uharte Arakilen Ameketan irtera gidatua bizikletaz Itsasperriraino 12 kilometro dira eta horretan parte hartzera animatzen diren guztiek persona laguntzaileak eta ibilgailu bat izango dituzte taldea itxi eta ibilbidearen segurtasuna zaintzeko. Irurzundik 5 kilometro bizikletaz zein oinez abiatuko da ordu berean 11etan Plazaolako Bide Berdearen ondoan dagoen autokarabana puntutik izango da irteera. Baitere goizeko 11etatik aintzinera eta goizean zehar, Plazaolako artisau produktuak azokan izango dira hainbat posturekin taloa, sagardoa, gaztaeztia, pitxiak, aziak, Itsasperrira bisita eta egonaldiak bizkortzeko. Eta gainera txikienek familiarekin batera animazio tailer bat izango dute tramankulu aur jolasekin eguerdiko ordu batetan. Azkenik base elizan bertan 2 jarduera interesgarri izango dira. Alde batetik 12etan bisita gidatu bat izango da haren historia eta ondare aberastasun ezagutaraziz eta ordu bat aterritan Sakana Garapen Agentziaren eskutik Sakanako bizikleta bidea proiektua aurkeztuko da. Arantzako 10. mendi itzulia egingo da igande honetan, 27,9 kilometro eta 1600 metroko malda duen ibilbidea goizeko 7 irekiko da. Bertze urte batez Ekaitz elkarteak dagoeneko prest du Arantzako mendi itzulia, aurten 10. edizioa. Plazatik abiatuta malda beiti eginen dituzte lehenbiziko kilometroa, baina Aranibar baserriaren parean Goitirako bidea hartuko dute, handik itsas zelaietara, 515 metrotan, eta Izu 829 metrotan izan da hurrengo tontorra, gero ibilbideko 3 gailurretik altuenetatik pasatuko dira, Ibintza, Ekaitza eta Ilurdi.
1032, 1042 eta 1065 urren ezurren. Ilurdi da Arantzako tontorrik garaiena eta haren ondotik herrirako bidea hartuko dute mendizalek, Mairu Baratza, Zepuru eta Bulatxeki barna, plazara iritsi arte. Online izena eman daiteke mendizmendi.com atarian eta egunean bertan 6:30 aintzinera herriko plazan bertan. Ibilbidean parte hartzeko 15 euro ordaindu behar dira eta ibilbide bukaeran parte hartzaile bakoitzak oroigarri bat jasoko du. Goizeko 7:00 abiatuko da ibilbidea. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.